Luisjo Fernandezekin, sustatuko lagunekin bat egiten dugu, eta gaurkoan teknologia lagun. Egunon, Luisjo? Bueno, teknologia lagun, horretaz da tarte hau sustatu, Bai. batez ere, teknologiari emandako atala dalako. Eta horrekin batera, euskara ere, Bai, gai nagusia. bidegurutze horretan. Eta Eta gaurkonako prest, Luisjo? bai, bueno, kontutxo batzuk, tresna batzuk euskaraz nola erabili daitezkeen, nolako albisteak jakin ditugu, eta baita ere, bueno, ikus-entzunezkoen mundua ere pixkat horretaz ere gaur egun teknologiakin oso lotuta dago, ez? Bai. Streaming plataforma, hau bestea, bikoizketa, azpititulua gauza kontu hauek, eta olako albistetxo bat ere ekarri dugu. Ba, konta iguzu, Luisjo. Bueno, pues azkenengo kontu honekin hasteagatik, joan den astean aurkeztu zen Sinuema izenak. Eta Sinueman zer dago? Zinea eta Uema, Udalerri Euskaldunen mankomunitateak, euskarazko emanaldiak herri txikietako, herri euskaldun arnazgune omen direnetan sustatzeko ekimen bat, ez? Laguntza batzuk eta hola jaso dituzte, baina aliatu dianak dira Uema batetik, eta gero Tinko Euskara Elkartea dela bikoizketak eta zine komertzialaren emanaldi euskaratuak egiten dituen elkarte bat, eta azaro amaieran hasiko da, alako programazio test bezalako gauza bat egin dute. Lau herritan bat egertukoa, seguru erratiaren unibertsu bat, Ataun. Besteak dira Azpeitia, hori ere Gipuzkoan gaina. Eta Nafarroan Etxarri, Aranatz, eta Bizkaian Igorre. Lau herri hauetan, azaro amaiaretik programazio bat, alako eduki batzuk eta dago sinuema.eus webunean ikus daiteke, eta alako ebaluazio bat ere egingo dute. Izena eman, zerutu zaizu, esitoa baldin bauka, eta jentea baldin badago herri bakoitzeko aretoetan eta jarraipena aukitzeko, eta, bueno, igual produktuen artean ere aukeraketa bat edo ingo duten, ez? Familia produktu batzu daude, umeentzako edo familiaentzako izan ditezke marrazki biziun eta beste erabatzako pelikulak, baita ere nagusien dokumentalak, eta ekimen bitxi bat ere bai, niri ala iruditu zait, eta da, bertsolari txapelketako finala, abenduaren 18an izango dana Iruñetik, igande baten, hau herri emanaldi, herri areto horietako, lau herri horietako aretoetan zuzeneko emanaldi moduan. Begira. Irakurri dudan ez oraindik ez dago erabakita bi saioak izango diren, edo bakarrik amaierako saioa, baina, bueno, olako gauzak egiten dira, opera munduan eta... Bai, eta kontzertu handiak direnean, edo... Milango Laskalatik, emanaldi operazkoa, eta zinema areto baten, merkexeago, operara joan gabe, eta kopetez jantzi gabe, zertzekoa. Eta orduan, hori ere, originala iruditu zait, eta, bueno. Bueno, esan dugu, lau herritan izango dela, bai Igorre Bizkaian, Etxarriaren atzen Nafarroan, Azpeitia eta Ataunen Gipuzkoan, eta horixe. Urtarrilera arteko programa hori, eta destakatzeko, bertsolari txapelketako ekimen, ondo irteten dan, eta... Bai, bitxia, postuko nintzateke jarraipena izango balu. Hori da. Bueno, Zinuema rekin hasi gara, euskarazko ikus-entzunezkoen emanaldiak sustatzeko ekimena dela, urtarrilerate, Luisjo, luzatuko dena, eta, bueno, salto egingo dugu, beste albiste batera, ez da? Bai, beste gauza bat, hau, euskaratu den tresna bat. Begira, eta ze tresna? Penpot izena du, eta da, diseinuaren munduan gero eta gehiago erabiltzen den tresna bat. Bueno, igual ezain beste, ze software librekoa da, eta horrek egin ahal izan du euskaraz erabiltzea, baina mundu honetan Photoshop eta tresna hauek erraldoi batzuek kontrolatzen dituzte, eta diseinu jakin batzuk egiteko, web diseinu egiteko, eta logotipo diseinu eta alakoak egiteko, bazegoen tresna bat,
bueno, badago, Figma izenekoa oso popularra Bai. da, baina hori ere Adobek erosi du. Adobe da Begira. Photoshopen jabea, Photoshop, Premiere, bueno, Bai. ikusentzunezko eta diseinuzko tresna askoren jabea. Eta zer Mhm. egingo dute? Akaparatuko dute, tarifa bidez, lizentziak eta Bai. Mhm. sarbide, Hilabeteroko kuota hori, urtekoa. doako sarbidetxo batzuk utziko Mhm. dituzte, baina, eta gero aparte, euskaratzeko aukerarik ez, erraldo baten jabezkoa da. Bueno, Hori da. software libreko alternatiba Penpot delako hau, Mhm. euskaratuta dago, eta erakutsiko dugu, onlineak ez, partekatzera joako dut, nire Mhm. lankide batek Twitchen bidez Bai. ikuskari garen ez, ikusi dezaten, Mhm. ikusleek eta grabatuta ere geratu da gina, asmatzen dudan, bueno, sartzera noa, eta Bai. momentuz erakusten dudana da, bueno, Begira. albistea bera sustatun eta Mhm. baina sartzea noa. Eta, bueno, agurra ematen dit inglesez, baina sartzen baldi banaiz login ematen badiot, eta ni Mhm. kontu bat sortu nuen lehengoan, eta orain eduki batzuk zera daude, baina beste batzuk zirriborroak, partetako librotigian, letratipoak, ari naiz ikusten, kargatu Mhm. letratipoa, eta hola, diseinatzaile batek erabiliko dituzken tresnak. Orain, Bai. nien naiz, holako bat, eta orduan, nire zirriborroan sartuko naiz, eta hemen desastreren bat egin badezaket, Penpot, orain, Probatuko dugu, a ber. euskaraz dago, horren Mhm. beste, 4 hitz edo 3 hitz euskara batuan idazteko gauza izan naiz, eta hemen daude tresnak, diseinuzko tresnak, zelan Mhm. aukeratzen baldin badut gauza bat, adibidez, Bai, diseinua esango dugu Photoshopeko antzera duela, ezta? Hola, kolore grisa, menua, irudi manipulazioa baino gehiago maketazioaren maketazioarena. Mhm. hori da. Mhm. Maketatu ezakezu kartel bat, edo web diseinu ere bai. Hau da, webguneak egiteko ere, horretarako ere balio du. Mhm. Orain, nien naiz oso gauza, baina ez dakit, hau jente hau mugitzen baldin badet, eta zer egingo dut, orain, buelta emango diot, edo ez dakit, zer txikituko atzeko geruzak, Bai. argi gogorra, bueno, ez dakit. Euskaraz dago, baina ez dut zer ulertzen. Baliabidetara ematen dut, osagaiak, guztiak, grafikoak, koloreak, letratipoak, olako, ari Bueno. naiz navegatzen, Mhm. eta bueno, Penpot erabiltzeko, bi ezaugarri behar dira. Euskaraz erabiltzeko behintzat, euskara Eta jakitea, diseinu grafikoa, eta gero diseinuan zerbait jakitea. menperatu, bai, bai. Eta, bueno, gonbidapena, Mhm. Penpot, bueno, elbidea nola da, penpot.app. App Mhm. izan aukiarren web ingurunean erabiltzen den Ados. negozioa da. Mhm. Eta, Bueno, aukera badago hor ere. dago, sarbidea hola, da, software bat ere, nola deskargatu daiteken eta, bueno, garatzaile enpresa batek instalatu dezake ere, bai, bere, Mhm. bueno, pues hauxe, eta orain erakutsiko dizuet beste gauza bat, Bai. jarriko dugu pantalla partekatzen Twitchen ikusten garenetik, Bai. eta beste baliabide bat ere euskaraz dagoena, YouTube Kids izenekoa. Ah. Eta, bueno, hemen albistea da, bueno, YouTube Kids, eta YouTube nagusia ere bai, Bai. euskeraz dauden tresnak dira. Zure Mhm. navegatzailea euskeraz baldin badago, euskeraz ikuste dituzu. Eta mugikorrean eukiezkero ere aplikazioa eta mugikorra euskeratuta baldin baukazu ere, Mhm. euskeraz funtzionatzen dute. Googleen jabetzakoak dira, eta Google gauza hauetan bastante txukuna da. Hori da. Naiz eta lehen aipatu genuen, ez? Hori da. Adobe enpresa handiak direla, Google naiz eta enpresa handia izan, Bai, honek bai. euskararentzako badu toki. Bai, hala da. Mhm. Kontua da, YouTube Kids erabiltzen da zertako, haur bat baldin baduzu etxean, zuk konfiguratzen duzu bere Bai, edukia, kontsumoa. ez? Ez hori da, zer ikusi behar duen edo Hori da, zer ikusi ahalkodun. duen, hori da. Mhm. Murrizketa batzuk ezartzen dituzulako, eta gero YouTube Kids jarri ezkero haur bati mugikorrean edo tablet Mhm. batean, edo baita ere ordenagailuan bere sarbidea ematen badiozu, Mhm. oso
oso erreza da, ezker, eskuin, mugitu, eta bat isakatu eta ikusi egiten du, ez? Hori da, ez dauka misteriorik, baina bakarrik ikusten duzuk programatzen diozuna. Orduan, honen inguruan lanean, edo investigatu dute Euskal Encodingsekoek. Euskal Encodings da, sarean euskarazko edukiak, ikusentzunekoak, kargatzen ari dian taldetxo bat. Eta deskubritu dute modua YouTube Kidseko edukia euskaraz moldatzeko. Hau da, tresna euskaratuta dago, baina, gero bilatzen duzu marrazki bizidunak eta hartuko zizkizu gehien bat beste hizkuntza batzutakoak. Baina, modu bat nola egin dezakeen guraso batek, pauso batzuk jarraitu behar ditu, ez da? Hori da. Eta, hemen errore bat gertatu zait, baina, bueno, bideotutorial bat egin dute horrekin, Euskal Encodingsekoekin, eta guk ere zertu dugu. Sartuko ez unetxo bat YouTube Kidsen. Bai. Ez da erreza, jarraitu behar dira urratxak, eta, bueno, guk testuzko azalpen bat hor daukagu, eta ero tutorial hori ere hor dago, baina ikusteagatik nik ere konfiguratu nuen, ez? Eta hemen agertzen zait, zelako edukiak dauden, eta sortu nuen hor aur baten profila, faltsua da, barkatuko diazu ezen, ez daukat, adin honetako semea labarik ez daukat, libre dira edozein arkitzen jauren kasa ikusteko, baina moldatzen aldut, hemen daukat nik egin nion, Doraemon gehikuntza bat, eta Ene Kantak izeneko edukia, euskarazko edukia dala, ez? Eta, bueno, kontua da, eduki gehiago nola aurkitu, eta nola gehitu. Pixkat komplexua da, tutoriala jarraitu behar da, ze YouTube Kidsen, ez daude eduki guztiak hola jartzeko moduan, euskarazko edukiak badaude, baina bakarrik batzuek daukate, esan dezagun, martxamoa edo zertifikatuta dago umeentzat. Hala ere, nola, YouTubeen badagoen euskarazko beste eduki mordo bat. Igual, ez daukala zertifikazio ofiziala, baina guraso batek jakin badakiena, hau txukun dago eta euskeraz, hori gehitzeko modua badago. Eta hortako, errepaso bat egingo dugu, bueno, kontua da, YouTube Kidsen kontu bat sortu, eta gero, gurasoak aldi berean YouTubera joan ezkero, beste toki batera joan ezkero, aplikazioarekin, handikan edukia gehitu ezake. Eta nun dago YouTube edukia mordo bat, bilaketa bat ingo dut, YouTube Euskal Encodings, horiek daukate sekulako edukia. Orduan, bere reproduzio zerrendak erakusiko ditut, eta hor zer daukagu, eta bideo zerrenda hauek ulertu dugun, Luistxo, gehitu daike YouTube Kids atal horretara edo. Bai, gurasoak egin behar duena. Lehenengo, YouTube Kidsen profil bat sortu norberaren umearentzako. Bai. Eta gero, YouTube nagusian demagun hartu eduki bat eta ara bidali. Web ingurunean egiten ari gara, baina edukia ara bidaltzeko operazio hori aplikazioarekin egin behar da, mugikorrarekin aplikazioarekin. Baina, bueno, erakusteagatik ze eduki klase, periko untxia, Lucky Luke euskaraz, Heidi, hemen dago baita ere, Marko euskaraz ere bai, eta gauza berriagoak, beribiziko espioia, Gadget inspektorea, euskarazko produktu propioak ere bai, Lazkau txiki eta txirritaren eta Pernanda Mezketarrare urruti ez tala ebiliko, bikingoa, bueno, nire adineko, eta gauza berriagoak ere bai, autobus magikoa, beltxora, bueno, eduki guzti hau hartu eta umearen menura bialtzea duzu, eta bueno, eta bideo individualak ere bai, adibidez. Nik zer daki, norbaitek utzi dezagun pizza Heidi ikusteagatik. Bueno, iragarki aguantatu behar dugu, markatu. Hori da, segundu batzuk dira bakarrik. Gabonak gertu da, Luistxo. Orain 250 euro itzuliko zaizkie, Kutxabank bidezko osasun polizaren asegurudun berriei. Uste nuen, badator, jazta. Gabonak gertu da, Luistxo. Uste dut euskarazko
Gator. Hortxe. Aitonak konta idazu, haizeak esaten. Bueno. Hau xezan. Episodio jakin bat, kantu jakin bat. Bai, aski ezaguna. Bai, edozein bideo, adibidez. Guk egiten ditugun hauek gaur grabatzen ematen ari garena Twitchetik, hau ere joango da YouTubera. Hau, txorakeri hau aurrarekin partekatu nahi duenak, hortikan badu aukera. Eta horixe, moztuko dut, eta, bueno, itzultzen gara, gure aurpeikera honetara. Eta, bueno, gaurko azalpentxo hauek, bueno, azken baten, sustatu nire, joan dan astetik ona atara ditugun albisteak dira. Bai. Gure azalean daude oraindik, egunean bat edo bi artikulu publikatzen ditugu, eta hortxe. Zinuema, Penpot, eta YouTube Kids. YouTube Kids, euskeraz, nola erabili gauza hauek. Hori da. Esan dugun bezala aurkezpenean, Luisio, euskara, teknologia, uztartzen dituzten albisteak, partekatzen ditugula. Honekin amaituko dugu, ezta, Luisio? Bai, bizkan laburtxe hau irten zaigu gaur, baina, bueno, uste dut gauza interesgarriak esplikatu ditu. Bai. Eta, eskerrik asko, beste ostegun bat gurekin egoteagatik, eta hurrengo arte. Hori da, ondo izan. Gauza politen bat edo, sorpresatxoren bat edo. Bai. Mugikorreko kontu bat edo. Suerte pixkatekin. Arreta jarriko dugu sustatu.eusen, Luisio. Venga. Ondo izan. Agur. Eskerrik asko, agur.